Kirol eskola sortzerakoan nahi genuenekin zerbait ezberdina. Ez genuen nahi gainontzeko futbol talde guztiak bezala bakarrik futbolean zentratzea eta egitea 2 egun entrenamendu eta asteburu guztietan futbol sortziko partidoak. Nahi genuen zerbait ezberdina, zerbait berritzailea eta kalitatezkoa. Orduan egiten duguna da astero, egun bat futbol entrenamenduak eta bestea psikomotrizitateko klaseak. Psikomotrizitatean talde jolasak, jolas kooperatibak eta lankidetza lantzen dugu. Alde batetik ekartzen ditugu jolas strukturatutak etxetik pentsatuta taldeka jolasteko eta haiek gorputzarekin mugimenduak egiteko eta energia askatzeko, baina baita ere jolas librea lantzen dugu eta horrela haien irudimena lantzen dute eta baita ere nahi dutenera jolasten dute eta holan badakite zer gustatzen zaien eta zer ez eta gainera ondo pasatzen dute. Futbolean egiten duguna da metodologia bat jarraitzea, guztiak batera. Eta gero, jarraitzen ditugun pausuak, lehenengo eta behin, egiten duguna da beroketa, guztiak borobilean, kontzentrazio momentua, guztiak giltzadurak mugitzen. Gero, garrantzi handia ematen diegu jolasei, jolas helburu tekniko-taktiko batzuekin, baloiarekin ariketak. Batez ere lehenengo urratsak menperatzeko. Espuma izquierda, oso lado. Eta bukatzeko, jolas divertigarri bat. Bai, jolasak guretzat oso garrantzitsuak dira. Hasiera batean, umeak ondo pasatzeko erabiltzen ditugu, baina baita ere, gorputzak berotzeko eta prestatzeko gero datozen entrenamenduetarako. Eta gero, eskolan badaukagu joko sorta handi bat, helburu tekniko-taktiko ezberdinetarako. Adibidez batzuk erabiltzen ditugu, umeen joera individuala lantzeko, adibidez abiadura, baina beste batzuk ere erabili ditzakegu talde lana sustatzeko. Eta gero entrenamendua izango litzateke, ariketa nagusiak eta futbolarekin erlazio handiagoa daukatena. Eta gero ere bukaerarako jolasak ere lasaitasunera bueltatzeko erabiltzen ditugu. Baloiarekin egiten ditugun ariketei ere garrantzia handia ematen diegu. Azkenean, aurrei baloia manejatzeko behar bezala ematen diren lehenengo pausuak erakusten diegu. Baloiarekin hainbat ekintza tekniko lantzen ditugu gure kirol eskolan. Adibidez, pasak emotea, baloia gidatzea edo baita ere baloia kontrolatzea. Horrekin batera, gure asmoa da ariketa horiek ahalik eta arrakastatsuenak izatea aurrarentzako. Horretaz aparte, gure kirol eskolan, entrenatzaileek egiten duguna da aurrak behatu, beraien ikasketa maila ahalik eta ondoen antzemateko. Horrela, guk entrenatzaile moduan, eta baita ere guk sortutako metodologiarekin, ariketa egokienak erabaki alditugu euren ikaskuntza prozesuan ahalik eta hobekuntza hoberenak lortzeko.
arauak errespetatzea eta iren arteko errespetua izatea guretzat oso garrantzitsua batez ere bai. Asteburuetan egiten duguna da futbol zortzia egin beharrean, egiten dugu olgetan deituriko ligazka bat, bai danokekin, bai interiorekin hiru-hiruren aurka jolasten dugu. Eta horrela, umeak parte hartze handiagoa daukate, akzio tekniko gehiago egiten dituzte bakarka, eta asko hobeto pasatzen dute. Uste dugu adina hauetan askoz komenigarriagoa dela. Nagusiekin egiten duguna da futbol 5, eta gero azken hilabetetan era progresibo batean futbol 7. Kirol eskolan egiten dugun guztia, bide hau, futbola, psikomotrizitatea, futbol 3ko partiduak, futbol 5, gero futbol 7 modu progresiboan, guzti hau, bide hau, uste dugu askoz eraginkorragoa dela, umeen formaziorako, beraien garapenerako eta beraien ikasketarako.